ongizatea orain izpide zebrabidean, eta horretan laguntzen digu 15ean behin Saioa Garmendiak, eta hemen da gaur ere gurekin. Saioa, arratsaldeon. Arratsaldeon da Zer modu, zondo? Oso ondo. Tira, ja, uda usaiare, antzematen da, eta, bueno, opor giroa, edo, ez dakit, ez? Lanera joan behar badare udak, bueno, beste, ez dakit, ez? Beste tonu batean egiten du batek lana ere, eta... Beste, nik uste danak lasaiago gaudela, edo, ez? Eguraldi honak ere laguntzen du, eta, bueno, relajatu. Tira. Bueno, 15 ekartzen diguzu gai interesgarriren bat, Saioa, eta gaurko ekarri diguzuna ere, ez da gutxiago. Eta nik uste dut gainera, ezinbestetako bat dela gaurko ekarri diguzun hau, hitzak berak esaten duen bezala gure bizitzak mugatu ditzakelako erabat, eta da, hain zuzen ere, bizitzarekiko dugun jarrera. Horri buruz hitz egin nahi diguzu gaurkoan, Saioa. Bai, gogoanakan gai hau gai honei buruz hitz egiteko, hau bai dagoela gure esku, ez? Gauza batzuk ez daude gure esku, baina hau bai, ez? Eta oso garrantzitsua da kontziente izatea eta jarrera egoki bat hartzea, ez? Azkenian. Bai. Pixka bat deskribatu ezagun, ez da? Beti bezala hasiko gara pixka kontestuan jartzen gaia, esango dugu, Saioa, bizitzarekiko dugun jarreraz, hitz egiten ari garenean, zertaz ari gara? Zer da bizitzarekiko jarrera? Nola definituko zenukezu? Azkenian da bizitzari aurre egiteko modua, ez? Bizitzarekiko jarrera da, mundua nola behiratzen deun, nola erantzuten diogun, etortza zaizkigun egora desberdinei, ez? Azkenian da, gure pentsamentuak eta ekintzak bideratzen dituena, ez? Bi pertsona egora berean egon daitezke, baina batek hartu dezake bizitzarekiko jarrera egoki bat, eta bestatek ez. Eta orduan, hori da, basoa erdi utzi edo erdi beteta, ez? Azkenian, bizitzarekiko hartzen duen jarrera da, norbeak hartzeu, ez? Eta oso garrantzitsua da jarrera egoki bat hartzea. Beraz, erabaki konstiente bat da, Saioa? Cuidado. Esan nahi, gu oso inkonstienteki funtzionatze deu, bai? Orduan, inkonstienteki baldin baguaz, guk hartuko ditugun jarrera, bizitzarekiko hartuko duen jarrera, inkonstiente horren barruan izango da. Horrati da hain garrantzitsua berriro nire hitz betikua, ez? Kontzientego bizitza, ez? Ni kontzientego bizi baldin naiz, eta egora bat etortze da zait, nik kontziente izango naiz jarrera bat edo beste bat hartzeko, ez? Baina inkontziente baldin manijua bateako zait inkonstiente horren barron, jarrera bat. Ez da izango zer nik erabakiko tena. Ulertzea zu, tekitu ondo esplikatu nahi zen. Oso ondo azaldu duzu. Saioa. Eta azkenian, hoiana barkau, jarrera eragin handia daka gure jokabidean, ez? Hori da, gure egunerokoan zertan ikusi dezakegu hori, zertan baldintzatu diezaguke, bizitzaren aurrean hartzen dugun, jarrera horrek, Saioa. Asko, ez? Azkenian, zanetena, eragin handia du gure jokabidean, eta baita hoitian sentitzen ditugun emoziotan, ez? Azkenean, gure jarrera horrek erabakitzen duzten nolako pentsamentu dituzun, bai? Gertatzen zaizun egoera horren aurrian, ez? Eta nola jokatzen dezun egoera horren aurrin. Azkenean, nik tortzen zaite gora bat, eta jarrera negatibo bat hartza baldin baez, horre sortuko iskite pentsamentu negatibuk, eta sentituko nez negatibo. Jarrera egoki bat edo positibo bat hartza baldin badez, gero itzengo dut zerra jarrera positibo bat ez du esan nahi zer gertatu eta parrez eta alai ez da hori ez, baina jarrera egoki bat hartza baldin baez, egoera horrei aurre bestera batea, ingo diot ez.
Eta ze jarrera hartu ditzakegu, edo hartzen ditugu, ze jarrera mota zautzen ditugu erakusgarri direnak gure bizitzarekiko, jarrera horren erakusgarri direnak, saioa? Hori da, nik bi jarrera azpimarratuko nituzke, bai, positiboa eta bestea negatiboa, esan deuna. Nik jarrera positibo bat hartze baldin badet, bueno, azkenian egoera hori bestera batea emango dut, bueno, hartuko dut, nahiz da egoera zail bat izan, bueno, aldaketa hori zeozer, bueno, erronka bat bezala, zeozer ikasketa bat, da horren atzetikan, edo pentsatuko dut, bai, eta estres gutxiokin egongo naiz. Azkenian, egoera horri aurreiteko, bueno, beste lasaitasun bat eukiko ez? Guain, nik eta pentsamentuk ere ez dia txarrak izango, ezek eta, bueno, hau etorri zaiz, bueno, saiatuko eraunta ematea, edo bestea, ez? Horrek sentiarazikoit, hobeto, baina ni negatibo hartzu baldin baet, eta etortze bazait egoera bat, eta dana beltza ikuste baet, pentsamentuk ere negatiboa dia, horrek sentiarazikoit, gaizki, ez? Bado batzutan, nahi jendiak esateia, jota haure bai, ez? Igual gertatzen zaizu zeo zer, eta haure bai nahi. Eta nei hau, eta haure bai, ez? Nik hola itzeite baldin bai, azkenian negatiboa sartzen nahi ez da jarrera egoki bat, eta haure bai, gertatu zaizu hau, baino, bueno, eta hau, baino, ez du esan nahi, dana zuri gertatzen zaizu nik, ez? Gero, nik batzutan esateiet, eta zergaitik ez? Ez? Zertok zaigu bizitzan? Nori tokatu behar zaio ba, ez? Karo, eta baina, ze desberdina dan, zuk zehozer etorri eta zure burua esatea, eta zatik nei, eta zatik, eta haure bai, edo esan, eta zatik ez. Dana gaude hor, ez? Orduan, zatik neri bai, edo neri ez, eta zuri bai, ez? Orduan, ja, nik bestera horta hartzu aldi maezu, lasai ez de baino, nik hartzu aldi maez, zati nei, dana nei gertatzen zait, jarrera negatiborrekin, zaila izango da aurrera itea egoerai, zaila izango da tenbideak ikustea, ni okerro sentitzen naiz, ikustezu desberdintasuna, eta azkenian, egoera ezin dugu aldatu. Egoera dena da, bai. Hori da, hori guk hartu ite dugu, gero nola ematen dugu, egoera hori bai dago gure esku. Horretara nindoan, saioa esan zu, egoera ezin da aldatu, baina gure jarrera aldatu daiteke? Bai. Ella, batzutan igual, zaila dala, bai? Baina aldatu daiteke. Askotan tailerretan esateiate bai, baina hori zaila da. Bueno, zaila da, baina praktikan jarri behar deu. Hortarako, batzuk zure lanketa bat behar duzu, ez? Eta, hori, azkenian, jendia dana beltza ikusteuna, ez? Eta denbora guztia da ona lehen osan dutena, ez? Zati nei, zu jarrera horrekin baldin bat zaude, eta jarrera hori ezpadezu aldatzen, geizki zaude, bai? Aldatzea posible da, etortzen ditunean pentsamentu izeati nei, nik askotan ezateta zatik ez. Bai? Eta nila zeatik ez jartzen izenian, beste era batea hain naiz, ez? Orduan, garantzitsua da, autohausnarketa bat egitea, ez? Ze jarrera da, nire bizitzan etortu zaizkiten egoeren aurrian. Ze pentsamentu sortze zaizkit, ze jarrera horrek pentsamentu batzuk ekartze izkit. Eta gero, sentituko nahi zera batea, edo bestea, ez? Orduan, hausnarketa hori egitea garantzitsua da, ez? Gero, helburu argileak ezarri, ez? Zer lortu nahi dezu jarrera aldatuta, ez? Adibidez, ni nahi dez, lasaiago egoerak eman etortze zaizkitenian, pentsamentuk positiboagoak euki, ez? Izan danain beltza ikustea, ez? Pentsamentu horien negatiboak identifikatu eta aldatu nola, nahi etortze zaiten dian, dana nahi gertatze zait, dana bizita arazo guzti nahi etortze zaizkit, identifikatu daitu pentsamentu negatibo horiek, buelta eman. Ez, dan ez nahi gertatzen, batzutan gertatzen zait, aldatu pentsamentu hori, ez? Hore oso garrantzitsua. Eta gero ere bai, ingurune bat, edo pertsona egokiekin, egokiez
inguratuta dotea, baldin badazu pertsona negatibo bat onduan, ez dizula onduko ezerrez, ez? Oso energia asko kentzeute, baina baldin bado pertsona positiboa dana, launduko izu txute hori emango izu, ez? Orain asko erabiltzen den terminoa, ez? Vitamina harremanak, edo vitamina pertsonak, edo, ez? Baina garrantzitsua da, oso garrantzitsua, badaude pertsonak indarroi dakatena, eta orduan, aldamenean baldin bagazu olako bat, hartu behar dezu, bere energi hori, ez? Eta, bueno, gero ere bai, oso garrantzitsua da bukatzeko aldaketa bat inberdanean, ez pentsatzea aldaketa nik batetik beste ingoetela. Pazienti pixkate hartu behar da. Ez da nahi, dion baldin manez, jendia oso beltza ikusteuna beti dana, eta oso biktima papelian jartzea, eta nahi gertatu zait, eta dana nahi gertatu zait, orduan jokatu baldin badu jarrera horrekin, 22 urte, adibidez baldin badazka, aldatu daiteke, baina denbora beharko du aldatzeko, ez? Orduan, poliki-poliki, aldaketa txiki hori behar du, ez? Adibidez oso garrantzitsua da hoiana, eta nik hau asko erabiltzen dut, eskerrona ibiltzea, gratitud esateana, ez? Eskertuta egotea, nik adibidez, gomendatzea ete bai, egunian, ez? Bukatzeanean eguna, ni beti, eskain beste gauza ditugu eskertzeko, bai? Baina fokua dakau jarrita, ez dakaun gauza horietan, bai? Edo, zezen nahi deun, bai? Eta dakaguna, ez teu eskertzen, ez teu baloratzen, bai? Orduan, oso garrantzitsua da kontzientizatea zer dakaun, porque horrek itizuna da, baloratzea dakazuna. Eta noiz baloratze deu, galtze deu nian. Edo bai gauzak, edo bai pertsonak, ez? Orduan, esker ona adierazi, ez? Eta praktikatu, ez? Horrek, asko lantzeu, ez? Eta gero, hori, pazienti jeuki, aldaketa horietako, aldaketa hori egiteko, ez? Egun batetik beste ezin dala. Beste gauza oso garrantzitsua dare bai, beti kejatzen nahi geha, ez? Asko, ez? Esan nahi, etortzen zaigu egora bat, arazo bat, eta ja kejan, denbora asko pasatze deu. Eta ondo do kejatzia, ez? Porque nahi etorri zaite egora bat, gorra, nik kejatzen nona, ez eske noski, ez? Baina gero, kejartan, egon goztea pixka, baina gero apein biezu. Bai, eta hasi berdezu, ikusten, ze itia dakaten, honen aurrian, bai, aldaketa hoi, pauso eman behar dituten, ez? Oso garrantzitsua da. Hor, aldaketa horretan, hori da, ez? Azkenean, pentsamentu positiboa indartu behar dugu, ez? Eta negatibo horiek alde batean utzi. Zatikan, azkenian, oiana, nik pentsamendu positiboa indartzu baldin baez, horrek emateia motivazioa, konfiantza, bai? Emategu, egoerai aurreiteko gaitasun gehiago, ez? Baina ni pentsamendu negatiboekin gehatzaldi manaiz, pentsamendu beldurrak negatibo barkatu ekartzeguna da beldurra gehiago, zalantzak, gehatu iteigu, ez? Blokeau bezala iteigu, ez dugu ikusten, ez? Arazo horrei aurreiteko gaitasun orduan, hori garrantzitsua da bai. Eta zein dira gakoak, ez? Bizitzarekiko jarrera hori aldatzeko saioa? Oso garrantzitsua berrire, gehatu, ni beti esatez gehatu indarra deu, eta kontziente izan behar deu. Eta gure pentsamendu ikusia bernik, zezatzen nire buruai egoera honen aurrian. Nola itzeiteio nire buruai, bai? Zerbait gertatzen zait, eta ze pentsamendu ditut. Beti ni naiz, dana txarran gertatzen zait, edo esaten diot, hau gertatu zait, zeitia dakat honen aurrin, ez? Lehen esan detena eskertza praktikatu, ez? Egunero azkagu momentu edo, ez, naiz txikiak izan eskertzekuak, ez? Etxea, egun guztia niko ohitura dakat, etxea iristen etxenian, eta egun guztia igual lanean ondu naiz, eta kotxiai, beti, etxea torri nahiz ondo, ez? Ez dakit, erronkak ere hartu ikaskuntza bat bezala, ez? Ez porrot bat bezala. Eta gero, eguneroko errutina horietan,
oie gauza txiki horiek aldatu, ez? Ba, jarrera baikorrago bat sustatzeko, ez? Oso garrantzitsua da, Eta ze ondorio izan ditzake jarrera, bueno, ba, egoki bat hartzeak edo ez dakit, azken baten bizitzarekiko jarrera horretan saioa? Bueno, ba, horrek ekartzen dizkiguna da, bai bizitza pertsonalean eta profesionalean onura asko, ez? Jarrera egoki bat hartzea da, edo positibo bat, ez? Azkenean harreman obio dazkau, ba, aukera berdiak, ez? Jarrera egoki bat izateak, pues, atiak ikite izkigu, bai, ez? Bueno, aukera gehiago mate izkigu, bai, ikusteko ze itia dakagun, egora horren aurrian, osasun hobeo dakau, ba hori, arazoi aurre egiteko gaitasun gehiago dakau, eta berriz ere, gure autoestimua eta motivazioa, ba, asko indartzeu, ez? Ariketaren bat ez dakit proposatu nahi diguzun, gai honen inguruan ere? Bueno, ba, ariketa txikila, ba hori, jarri eta gehatu, eta kontziente izan, ba, dituzun pentsamentu horietaz, porque azkenean, gu, kontuatu balena ze pentsamentu ditugu, horiek aldatze baitugu, ba, horrek lagunduko dugu, ez? Orduan, ba, pentsamentu negatiboa balena baitugu, ba, aldatu da jarri, ba, pentsamentu realistagoak edo positiboagoak, bai? Horrek ingo dugu, hobeto sentiaraziko dugu, ez? Eta geho batez ere eskertu dakauna. Ezkertu oso garrantzitsua, eskertu dakaguna gauza asko ditugu eta hori baloratu behar dugu, bai? Hoi izango zen, ariketa erresa. Eta bukaerako esaldi borobila saioa gaur ere ez dugu hori gabe geratu nahi eta? Venga, ba, bukatzeko esaldia gogoratu jarrera aldatzeko, almena zuk dezula, bai? Izan ere, gure pentsamentu eta erreakzioak kudeatuz, mundua ikusteko modua alda daiteke beraz, gauzak ikusteko modua aldatzen baduzu, ikusten dituzun gauzak aldatzen dira. Begira, gainera alako indarraldiare ematen duen, edo esperantzarako bate bat zabaltzen digun esaldi ez da. Saioa Garmendia, mila esker gurekin izateagatik, zaindu. Zuei, mila esker, berdin, agur.